gertakari larri honen 10. urteurrena da, eta Juan Karbalerdi presoak apirilan 24 urte beteko dituen arren, kartzelan, guztiak Euskal Herritik urrunduta, ez da aldaketarik izan, eta dispersio politikak bere horretan darrai. Berarentzat aldaketa bakarra Almeriako kartzelatik Huelvakora lekualdatzea izan da. Eta era berean, familiar naiz lagunak astebukaera guztietan 2000 kilometro bidaiatzera behartzen ditu. Bitartean, Euskal Herriko panorama politikoak aldaketa garrantzitu bat jasan du, orain estatuak mugitzeko eta garai berri hauei zor zaien neurrian erantzuteko momentua iritsi da. Preso politikoekiko mendekoan oinarritzen den espetxe politika alde batera utzi behar da. Eta dispersioarekin bukatu egin behar da. Presoak beraien familia eta lagunen bitartez presionatzeko modu bat besterik ez baita. Talde politiko guztiak bake prozesu honen etorkizunaren alde lan egin behar dugu. Eta lan honek mota honetako injustizien errekonozimendua eskatzen du estatuen espetxe politikaren ondorio gisa. Beraien arduradunarekin eta beraien Euskal Gatazkaren biktima izaeraren errekonozimenduarekin. Beraz, lasarte horiako EH Bilduk, gobernu frantzez eta espainolari politika honekin bukatu dezaten eskatzen die, eta preso guztiak legeak dioen moduan beraien etxetik ahal den gertuen lekualdatu ditzaten. Eta azkenik, herriko talde politiko guztiei deialdia egiten die beraien indarrak batzeko bide honetan giza honetako gertakariak ez daitezen errepikatu.